Tirapu biolinak! Egun baten, argazki bat erakutsiko dizu tirapu. Biolin bat zer den, jakin dezagun edo. Behintzat biok sinkronizatuta egoteko, bai? Bestaren batean. Romeo, eta Julieta, Brad Pitt, Angelina Jolie, Maritxu eta Bartolo, eta claro, Aitor eta Enara. Horrekoan, afari bat izan, no? Enarak eta biok. Eta, simaz, eta hit. Bai, oso guztua. Alkarra ezautzen da, gertu ginen da, faldu genuen da, guztua. Bai, nik enarala ikustet. Oso neska jatorra, bere adinako oso oldu ikustet. Baina asko guztet zait, bere izaera. Igarki da oso guapa dela, eta ni hor fijatu nintzen gehien bat. Oso guapak asko daude, baina ni fijatu nintzen bere izaera, beha pixka gehiago ezautzet, eta bueno, guztat ez bere bizitza nola izan den, da beha nolako da. Iztan handa? Venga, nara, leheno zui jozea, toben hileko nahi zutzako, bale? Zuk animatu, Ula. Venga, Ito! Venga, alde batea! Bestea! Eta berrekin, konformau. Horrekin bakarra? Oso izto da. Lehendabizi, tasteko, mesedez, morroia, txurru, lanera eta Aitor eta Enara zatozte, Jo, horako afaria preparatu dizu eguta. Hola, bai. Haunik ere aprobetxatu. Haunik ere egin berko luke, ez? Bai. Ez eski, gaur morroia daukagu. Baina ez atzetia, cabrón. Detalle ban, erekin txurru. Hau niretzako da. Ah, vale. Sardo bizkat nahizu? Bueno. Eskerri asko, txurru. Bai. Afaltzen izan zineten, Enara. Bai. Biok elkarrekin afaltzen, zuek biok bakarrik. Bai. Bai. Ondo. Primeran. Txotx, nahi bali maduzu, Enara, guregatik. Zuengatik. Eta itzuelengatik. Idea norena izan zen? Biona. Zein izan zen WhatsAppetik lehendabiziko zesan zuena? Venga, afaltzera joango gara. Aitor. Afaltzera nik esan nion. Aitor. Bai, nik onbidatu nuen. Bai. Eta beha guztu ere, bai, esan ez? Bai. Bai, ez? Oso guztua. Hori lehendabiziko aldi hartan, bigarrenean ere... Bai, bigarren gon... Baita, Aitorrek. Nik ere sarro trago bat, bale? Txipa. Zer afaldu zenuten esaterik badago? Hamburguesa. Hamburguesa. Aurrenekon, ez? Bueno, aurrenekon plater kombinatua eta gero hamburguesa. Bida. Leku berean? Ez. Toki diferentetan. Esango dugu goitik berako zita bat, Aitor, ez? Bai. Biok elkarrekin afaltzera eta... Eta olakotan, hemen badakigu zertaz aritzen zareten, jatorrena, izendatu bat da beste. Afari batean aurrez aurre egonda, zertaz hitz egiten da, edo hitz egiten duzu zuek. Ba, gauza askotaz. Programa zainbeste ez? Ez? Simaz. Bizitza ez taula. Gure gauzata. Gure gauzataz, da. Ez afari baten Programai buruz- gauza normalak. Gauza gutxi. Gauza gutxi. Parra batzu dutatzen ditu eta ondo pasatzen. Elkar ezagutzen... Hoi da. Batzuk demora deixante behar izan dut da. Ikusiko dugu, olatz. Hauek zeitzun Hau daude. egia, espero Zeitzun lehena daude batzautzea, gaina. bestela. Hamburguesa eta plater kombinatua. Gero postrerik izan zen. Ez? Ni kafetxo bat eta jazta. Deskafeinatua gainera igual, ez da? Ez, utxa. Hor, irudietan ikusi dugu. Masailan bada ere, baina muixutxo bat. Bueno, esaten duzu, honekin konforme gainera.
Afarian ere konforme horrekin? Ah. Musika honekin ja. Claro, es que ambientean gaude honelako gauza kontatzeko, Aitor. A ber, bai. Es que... faltzea jun ginen batea eta zein bar dugu gola egon sin más, ez. Alegia, esan ba. Orduerdiko musun bat. A ber, bai, entzien, musuk. Musuk egon zin. Nola paketu? Musuak egon ziela. Oie, erresenatu, Jak hemen aurrez aurre gauden, hiruok, zepolita ez da? Aprobetxatuta inagari zerbait esan nahi duzu. Ben horrela musika honekin, tirapueren roiatu egin zaigu. Hemen, nahik esan barrezko esan dizkiot. Enara? Nik ez. Ez. Jarri eskua hemen gainean, mesedez, Enara. Taparen gainean, txontxo, lasai. Zertu da, nerviosa? Bai. Joder, txikakain da, no? Hau behintzat konseitu dugu, Enara nerviosa gartzea. Aitor, jarri zuk ere taparen hortxe. Bat, bi eta hiru esan dakoan tapa irekiko dugu. Biolina garritu da? Ondo, tirapu! Tirapu! Bat, bi eta hiru altxatu tapa, mesedez. Oi? Ze ote dago? Papel batzuk. Bueno, hartu. Sorre bana. Eso hendik ez dut ikusi baino. Aitor zu momentik. Erakutsi kamerari argazia. Eta irakurri atzean jartzen duena, mesedez. Aiako Zehatzean jartzen du, satxota, bi lagunentzat afaria. Aitorrentzat eta narantzat afaria. Eta kamerari gabe. Egia gatu. Eskerrik asko, Gipuzkoako sagardo ginen elkarteari esker. Argazki honen mezi du, ez? Argazkia erakutsi zuen. Argazkia mundiala, argazkia geniala. Tratore batean. Beraz badakizu, beste afari bat ere aukeran hortxe. Zuen lekuetara, Aitor da Enara, eskerrik asko.